Ona elektroerosioa enpresan. Garatu, ekoiztu eta merkaturatu egiten ditugu elektroerosio makinak eta iragazketa sistemak. Durango da Onaren jaioterria. Bertan dago gure egoitza eta baita gure produkzio gune nagusia ere. Instalazio modernoenak ditugu, errendimendu altukoak, zerbitzu integrala eskaintzeko modukoak. Aipagarria da gurean dabiltzan profesionalen kalitatea. Lanean buru belarri arituak, ondo trebatuak, lehiakortasun maila handienari aurre egiteko gaituak. Gure bezeroekin lankidetza jorratzen dugu. Bezeroaren behar eta helburuak kontuan hartu. Onak bezeroari eskaintzen dizkion gauzarik aipagarrienak dira prestakuntza, laguntza teknikoa eta mantenimendua. Onan hainbat aplikazio zentru daukagu, eta bertan elektroerosioaz ikaragarri dakiten profesionalak dabiltza beharrean. Aditu hauek bezeroaren esanera daude. Bezeroari erosio arazoetan laguntzeko prestu. Hala ere, arazoa bera baino, irtenbidea topatzea da gure ardura nagusia. Datozen lekutik datozela ere, erabiltzaileen laguntza eskakizun eta premia guztiak berehalaxe aztertzen ditugu arretaz eta konponbidean jarri. Gainera, honako adituak erabiltzaileari nahi beste informazio emateko prest daude. Makinaria ahalik eta etekin handiena atera diezaion. Laburbilduz, behar den moduko zerbitzua da gurea. Erabiltzailea seguru eta ondo zaindua egon dadin. Hainbat proiektu berriren bultzatzaile dugu ona. Europako ikerkuntza zentru garrantzitsuenekin lankidetzan, elektroerosioaren munduan gertatzen ari diren azken aurrerapenak hurbil-hurbiletik jarraitzen ditugu.